dakitze ostia dan, baino atzo gaueko ordu bitan zure mezua jasotzean lurrikara batek hartuzun nire logela. Ekaitzik ederren atzara, nire kaosean ordena, egin beharren zerrendan enuen sartu maite mintzea, baino laino baten bezala nabil, 24 zazpitan, zu nire pentsamendutatik atera ezin da. Ez dakit zer dan pizten didazuna, baina denbora gelditzeko gai gara, gertu gaudenean, ies egiten dit realitateak, loiutik irten da, suziri bat ezela, elkarrentzat eginak garela dioen hegazkina. Berreunetik gora, bum nire bihotza, adrenalina hutsa zara, ezin dut utzi zure pozoia. Ez dakit zer dan pizten didazuna, baina denbora gelditzeko gai gara, gertu gaudenean, ies egiten dit realitateak. Bihotza jartzen duenari gertatu oizaio, dena galtzeko duela, gutxi irabazteko, tani horrelakoa naiz, ez dut altxorrik eskaintzeko, baina dudan guztia hori zuretzako. Ez dakit zer